gaur eskubide sozialen departamentu aurrean bildu gara, datozen egunetan desgaitasuna duten pertsonen arretarako zerbitzuen pleguak argitaratuko dituztelako. Sektoreko langileak nahiko kezkatua daude plegu hauen aurrean, bi arrazoi nagusiengaitik. Alde batetik, usten dugu pleguak markatzen dituzten baldintzak eta baliabideak ez direla nahikoak, eta langileen parte hartzea ez da bermatua izan gobernuaren aldetik. Aldiz, badakigu enpresekin biltzen egon direla azken hilabeteetan pleguen baldintzak adosteko. Eta bestetik, bigarren kezka nagusia da putre funtsen kudeaketarekin gertatzen ari dena. Izan ere, gaur egun, zerbitzu hauek kudeatzen dituzten enpresen gehiengoa putre funtsen eskuetan dago edo makroenpresen eskuetan publikoak izan beharko luketen zerbitzu batzuetan. Horregatik, gaur hemen, gobernuari honakoa exigitzen diogu. Alde batetik, lehenengo gauza, pleguak burutzerako orduan, plantilla kontutan hartzea eta beraien aldarrikapenak pleguetan txertatzea. Beraien lan baldintzak ez okertzeko eta zerbitzuen kalitatea ez kaltetzeko. Bigarrena, plegu hauek putre funtsen kudeaketa etetea. Ulertzen degulako zaintza ez dela negozio bat. Eta bestetik eta azkena, gobernuari exigitzen diogu, sektore guztia publifikatzeko eta horretarako ibilbide horri bat markatzea lehenbailehen.